Tira, egunon, nik zuekin partekatu nahi dut prozesu hau. Eraldaketa prozesu bat izan da, esan duzuen bezala. Etxeko laguntza zerbitzuaren eraldaketa prozesu izan da. Aurkezpena pixka desberdina izango da, orain goekin alderatuta. Izan ere, nire helburua ez da esperientzia itxi baten ikuspegia ematea, baizik eta orain, gure zerbitzuan egiten ari garen aldaketa bat da, orain ari gara egiten. Zertarako, esperientzia, tira, entzun ditugunak bezalako esperientzia batzuk eskaini alizatera iritsi alizateko, hori da nahiko genukena. Dena den eskertzen dut, jardunaldi hauetan egon alizatea, izan ere, aurkezpen abar bukatu bezain pronto, azken irudietan moldaketa batzuk egingo ditut, oraintxe arte entzun dudan honekin, ideia batzuk eta xetasun batzuk gururatu zaizkidalako. Zergatik aipatzen dugu eraldakuntza, gure zerbitzuan, etxeko laguntzaren zerbitzuan, hemen udalean. Tira, egoera jakin bategatik egin dugu hori, eta behar bat hauteman dugulako. Gu 2022ko urtarrilaren batean hasi gara martxan. Udalak bere egin du hiri osoko etxeko laguntza zerbitzua. Hori baino lehenago, zerbitzu horren prestazioa gure hirian bi administrazioen artean banatuta zegoen. Alde batetik, mendekotasunaren etxeko laguntza zerbitzua zegokion foru aldeari eta zaurgarritasunaren etxeko laguntza zerbitzua udaletik kudeatzen zen. Eta udalak eskaintzen zuen atxedenerako etxeko laguntza zerbitzua programa orokorraren barruan. Gero, 2016an, kartera dekretuare indarrean sartu zenean, hor, udalaren gainean utzi zuten kudeaketa hori. Eta horregatik, lanean hasi ginen, kudeaketa hori udaletik oso osorik egin izateko. Tira, hori, behar horri erantzun egin behar genion. Esan hori den bezala, beharretik sortu zaigu hobekuntza hau azken batean, ezta? Eta hobetzeko aukera bat bihurtu zaigu. Azken batean behar batetik abiatu eta gure zerbitzua hobetu nahi izan dugu horri esker. Ez dago inolako zalantzarik, hasi dugun lan honek erroka batzuk ekarri dizkigu. Eta horiei aurre egiten jardun dugu. Lehen erronka izan zen kasu guztiak geure egin behar genituela, hau da, foru aldunditik udalera leku aldatu behar ziren kasu horiek guztiak geure gainean hartu behar genituen. 1986 mendekotasun kasu, eta horri gehitu behar zaizkie lehendik udalean existitzen ziren kasu guztiak. Mendekotasuneko kasuak, eta atxeden eta zaurgarritasuneko kasu guztiak. Beraz, hemen agertzen diren zifrak dagoeneko gainditu ditugu, izan ere, zerbitzu horiek eskaintzeaz gainera, iskanaka, kasu berrien atentzioa ere egin behar izan dugu, eta 2007 kasu inguruan gaude gaur egun gutxi gora bera. Baina dena den, hor, hartatu beharreko poblazioa handitu zaigu noski, baina egoera mota eta arazo mota desberdinak sortu zaizkigu. Behar berriak sortu zaizkigu udalean hartatzen ez genituen behar motak. Hau da, mendekotasun egoerak, 2 eta 3 mendekotasun mailako egoerak, eta orain arte aipatu dugu eta etxeko laguntza zerbitzua horrela bideratu dugu pertsona nagusientzako laguntza zerbitzu bezala, baina badugu beste prestazio bat, beste profil batzuekin lotutako beharrekin, pertsona gazteagoak edo adibidez osasun mentaleko arazoa dituzten pertsonentzako.
Eta guretzat dena hau dena berbe, oso berria izan da. Ondorioz, guk zerbitzua desberdin antolatu behar izan dugu. Eta errealitate berri bat kudeatu behar izan dugu, baina guk errealitateren kudeaketa berri bat egitera iristea nahiko genuke eta horretarako egokitza jotzen ditugun hobekuntzak egin nahiko genituzke. Denbora honetan guztian zehar lan egin dugu eta baita eztabaidatu ere, hain zuzen ere, errealitate berri hau kudeatzeko eztabaidatu behar izan dugu alderdi teknikoa, politikoa, aurrekontuarekin lotutakoa eta antolamenduarekin lotutakoa. Eta eztabaida hauek izan ditzakete helburu berberak, baina lehentasunak eta erritmoak desberdinak dira. Eta denbora honetan guztian zehar, erritmo desberdin horiekin lan egin behar izan dugu. Guk, eztabaida tekniko horretan argi dugu, helburua beti dela ahalik eta zerbitzurik onena eskaintzea, baina sartu beharko ditugu pixkanaka beste eztabaidetatik eratortzen diren emaitza horiek. Adibidez, antolamenduarekin lotutakoan prestatu beharko da zerbitzua beharradinako baliabideak izan ditzan eta horiek erabilgarri egon daitezen. Guk lanerako prozesu luzea egin dugu dagoeneko, izan ere hainbat urte daramatzagulako lanean erritmo desberdinekin. 2016an abiarazi zen Zorroen dekretua onetsi zenean eta orduan jakin genuen eskumen hori udalak bere gain hartu behar zuela eta hortik guk ezarri genuen jomuga horretaraino 2022ko urtarrilaren batera arte lan handia egin behar izan dugu. Zerbitzu osoa udalaren esku jarri arte. Eta lan egiteko hainbat planteamendu egin genituen. Hasiera batean pentsatu genuen agian modu mailakatu batean har genezakela ardura eta adibidez aukera batzela kasu berriak zuzenean udalean sartzea. Iruditzen zitzaigun zela normalena eta pertsonen beharrentzat onena izango zela, baina ez zen posible izan. Ez zen posible izan prozesu sekuentzial hori martxan jartzea zerbitzua ematen zuten enpresak zirela eta. Eta horregatik jarri behar izan genuen data bat eskualdatze hori egiteko. Eta hortik sortu zen 2022ko urtarrilaren bataren data. Prospekzio bat egin behar izan genuen, ikusteko zer nolako beharrak, espero genitzaken, zer nolako itxorapen zauden, zer nolako erresistentzia zauden, eszenario berrian, eta baita ere zer aukera agertzen ziren eszenario berri honetan. Baita ere, noski, antolamenduaren inguruan pentsatu behar genuen, eta honena harira proposamenak egin ziren, pentsatu genuen, zer aukera genituen, eta pixkanaka, noski beti zerbitzu ahalik eta honena eskaintzeko helburarekin, joan ginen lan hori egiten. Hori izan zen barne prozesu bat, eta erabaki genuen kanpoko begirada bat jaso nahi genuela, 2020an izan zen hori, eta CISari, gizarte informazio eta ikerketa zerbitzuari, eskatu genion kanpo begirada hori ekar zezan, aztertuz etxeko laguntza zerbitzua, eta aztertu zuten gure hiriko zerbitzua, eta Joseba Kasieran esan duen bezala ere, aztertu egin zen zerbitzua bera, baina baita ere aztertu ziren
Europako joerak, jardunbide egoki nagusiak, eta hortik joera horiek kontuan hartuta, nolabaiteko gomendioak egin zizkiguten. Azterlan hori jaso genuenean, talde tekniko bat antolatu genuen, eztabaidarako, adituen panelarekin ere erkatu genuen, eta eztabaida tekniko horretatik ondorio batzuk atera ziren, eta gure helburua zen ikuspegi global batekin lan egitea, eta hainbat eszenario proposatu ziren, hainbat eszenario sozioekonomikorekin, eta proposamenak antolatu egin genituen horien arabera. Eta hor txertatuz joan ginen ere aurrekontu arloko eztabaidaren ondorioak, baita ere eztabaida politikoarenak, eta iritsi gara 2022-ra eta badaukagu zerbitzu bat posible dena eta baldintza horietan eman daitekena. Baina gure helburua da lana hemen ez etetea, etengabeko hobekuntza batekin lan egitea. Esan bezala, jaso genituen gomendio batzuk, eta gomendio horien oinarria zen lehen Josebak aipatu dituen joera horiek, eta jardunbide egoki horiek. Eta gure helburua etzen plan bat jasotzea, baizik eta posibilitaten mapa bat izatea. Eta horrela guk birkonfiguratu eta birkopatu ahal izango genuen etxeko laguntza zerbitzua. Azterlanaren emaitza gisa, eta azpimarratu nahiko nuke, gustatu zaidala ere entzutea, Martak azaldu diguna, superirlena, eta azpimarratu nahiko nuke, balioa erantzi nahi badiogu zerbitzuari, orduan inbertsioa handiagoa izan beharko dela. Aurrekontua handiagoa behar dugu. Eta beharrezkoa da ere langileak izatea aurrekontuaz gain. Azterlanaren ondorioak jaso genituenean, esan bezala, lantalde bat eratu genuen, departamentuko hainbat pertsonekin, hainbat zerbitzutakoak, hainbat arlotakoak sartu genituen, adinekoak, gizartekintzakoak, eta helburua zen, edo egin genion eskari izan zen, zerbitzuaren malgutzean, dibertsifikazioan, espezializazioan, hobekuntzan, eta aberaste horretan aurrera egitea, hori adierazten zuelako Zizaren aldetik jaso genuen azterlanak. Eta gainera hori egokitu egin behar zela zaintzen estrategiaren esparru batean. Hori guztia kontuan hartuta, profesionalen lantalde horrek lan egin zuen, eta hainbat proposamen jorratu zituen. Ideia jasa bat egon zen, eta ez ditut aipatuko hor atera ziren guztiak, baina hortik atera genituen ideia batzuk baliagarriak izaten ari direnak zerbitzu berria eratzeko. Hiru bloketan antolatu genituen ideia guztiak, eta antolatu genituen eredua berbideratzeko, baita ere estrategia hori esparru gisa izateko, eta baita ere beste batean zehaztu genituen zer nolako baldintza eta baliabide behar ziren. Lehenengo horretan, eredua birbideratze horretan, landu genuen norentzat eta zer eduki eta zer eginekin egiten zen birbiderapen hori. Josebak aipatu du pixka bat, ez da? Gure kasuan eztabaida bizia izan zen,
batzuek tradizioan gertatu bezala hartatzen genituelako aitortza jasotzen ez zituzten pertsonak eta jasotzen ari ginen orain kasuak aitortza hori bazutenak, mendekotasunaren aitortza zutenak. Eta hor eztabaida izan genuen, ea non jarri behar genuen arreta, mendekotasuna zuten pertsona horietan, horiek behar handiagoak izaten baitituzte, eta gainera ere izaten dira zorro dekretuan jasota dauden pertsonak, baita ere sartu behar genuen atxeden zerbitzua, zaintzailei zerbitzu hori eman behar genien, horrela hobeto zaintzitzaketelako mendekotasun egoeran zauden pertsona, baina baita ere mantendu egin nahi genuen prestazioa beharrezkoa zelako kasu batzuetan. Bazauden pertsonak ez zutenak inolako aitortzarik, mendekotasunari zagokienez, baina bazituzten egoera zaurgarriak, bai, babesik ez zutelako, edo bai, bestelako zailtasun unea bizitzen ari zirelako. Eta horregatik behar izaten zuten zerbitzua, nahiz eta ez izan aitortza bat. Beraz, horiei guztiei eman nahi genien zerbitzua. Iruditu zitzaigun, horrekin lotuta, beharren ebaloketa hobetu beharrean geundela. Hau da, gai izan behar ginen, hobeto erabakitzen zeintzuk behar zuten laguntza, zeintzuk behar zuten zerbitzua, aitortzarik ez zutenean, mendekotasun graduen aitortzarik ez zutenean. Eta horregatik, guretzat beharrezkoa zen horrela ez ginelako diagnostiko horren mende egongo, eta ez genuelako soilik kontuan izango mendekotasuna bera. Beste aldagai batzuk ere kontuan hartuko genituelako laguntza hori eskaini ahal izateko. Eta zerbitzuak beste behar bat ere bazuen, eta hori azterlanean bazegoen ere, baina bagenekien ere aurretik. Eta zen zerbitzuak intentsitatea handiago bat behar zuela. Egoera batzuetan iruditzen zaigulako ez dela nahikoa. Ez dela nahikoa lehenengo eta bigarren graduetan eta baita ere bestelako profil batzuetan, adibidez narriadura kognitiboa duten pertsonen kasuan edo bakarrik bizi diren pertsonen kasuan. Ezarri behar dugu ere zeintzu diren zerbitzaren oinarrizko eginkizunak. Tradizioz, egoera zaurgarrian dauden pertsonek jasotzen duten prestazioetako bat da etxeko arreta. Barkatu, hementxe nago berriro, 5 minutu, bai? Ea, saiatuko naiz, azkarragoa saltzen. Ongi, arreta pertsonalean jarri beharko genuke arreta laguntza pertsonal horretan. Eta etxeko izan beharko litzateke laguntza pertsonal hori emateko elementu osagarri bat. Eta beste esperientzietan ere jasota agertu dira beste osai batzuk. Adibidez, garrantzitsua dela koordinazio bat sektore sozio-sanitarioarekin behar horiei erantzuteko. Eta baita ere, guretzat garrantzitsua izan da, galdetzea ea gure zerbitzotik eman diezaiokegun erantzuna etxean sartzeko nahi hori. Eta ikusi dugu baietz, baina horretarako beharrezkoa da zerbitzuak edo prestazioak beste eremu edo baliabide batzuetakoekin osatzea.
Gure kasuan, etxeko laguntza zerbitzua etxeko arreta zerbitzuaren barruan dago eta baditu beste baliabide batzuk. Etxeko otorduen zerbitzua edo eskuartze sozioedukatiboko zerbitzua. Beste profil batzetara bideratuta egon arren, honentzat ere lagungarri edo osagarri izan daitekeena. Eta beste alternatibak bilatu behar ditugu. Gertuko zerbitzu horietan prebentzio eginkizuna orain arte etxeko arretak eskaintzen zuelako, baina bestelako herritarrengana jotzen badugu, orduan beharko dugu beste irudi bat eta agian hor adibidez prebentzioan lagun dezake Aktibatu Barrio programa bezalako ekimen batek. Garrantzitsua da beraz hori argitzea, zer nolako zerbitzuak eskain daitezkeen beste zerbitzu batzuetatik eta nola uzartu horiek etxeko laguntza zerbitzuarekin. Etxeko laguntza zerbitzuarekin oso lotuta dago ere pertsona zaintzaileei laguntzeko programa. Baditu ere beste zerbitzu batzuk, udaletik eta aldunditik eskaintzen direnak, eta osagarri gisa funtziona dezaketenak, zaintza sorta horretan. Eta erabaki behar dugu zer nolako zerbitzu izango dut eta nola artikulatu daiteken. Hau da, kudeaketa eredua hitz egin behar dugu. Eta nire ustez hau izan da eztabaidarik biziena udalean. Prestación centralizada. Tradicionalmente eztabaida izan da batez ere prestazioa zentralizatua edo dezentralizatua izan behar denaren inguruan. El servicio de ayuda a domicilio se presta desde oinarriko zerbitzua modu zentralizatuan egiten da, etxekoa dezentralizatuan. Eta baloratzen ari ginen prestazio zentralizatu hori abantailak ekar ditzakeelako, aldundiaren kasuak hartzeko unean, eta horrekin batera dator ere arreta espezializatuaren edo generalistaren arteko eztabaida hori. Oinarriko zerbitzuetatik generalista da erabiltzen den ikuspegia, eta iruditzen zaigu beharrezkoa dela ematen den arreta, mendekotasun egoerez ari garenean, nolabaiteko arreta espezializatukoa izatea, egin batean behintzat, arreta generalistarekin, arreta prozesuak ez direlako arreta espezializatukoak, eta kasu honetan gehiago lagunduko luke espezializatua, baina argi dago, gizarte langilaren irudia indartu egin behar dela, kasu kudeatzailearena, ez dut gehiago sakonduko horretan, uste dudalako oso ongi azaldu duela Alvarok. Beraz, eztabaida horiek izan ditugu, goazen ikustera gaur egungo egoera, zertara iritsi gara? Une honetan, 2022ko urtarrilaren batetik hasi gara zerbitzu berria eskaintzen eta kudeaketa osagarri bat egitea erabaki dugu. Hemen ikus dezakezue oinarriko zerbitzuen banaketa, Eremuka, Gasteizen eta badaukagu bulego zentral bat. Kudeaketa misto bat egiten ari gara eta erabaki dugu bulego bat antolatzea mendekotasun kasuei harrera emateko eta zaurgarritasun, hauskortasun, egoretarako etxeko laguntza zerbitzua oinarreko zerbitzuetan mantentzea erabaki dugu. Bulego berri horretan baditugu psikologoak, gizarte langileak, administrazio unitatea, koordinatzailea eta horrela berariaz eta modu espezializatuan eskain diezaiekete harreta mendekotasun kasuei. Eta gure helburua da ere
prestazio espezializatuagoa egin alizatea denborak aurrera egin ala. Bulego nagusi honi esker, prozesu administratiboak ere zentralizatuta egon daitezke, eta horrela deskargatu egin daiteke zerbitzu hori edo lan hori oinarreko zerbitzuetatik. Etxeko laguntza zerbitzua enpresa batzuen kontratuarekin egiten da, eta aurretik enpresa bakarrak ematen zuen zerbitzua hiri osoan, eta hiria lau ere mutan manatu dugu, eta enpresa bat duratzen da eremu bakoitzeko zerbitzu ez. Horrela, alegindu nahi dugu, zerbitzua eremuaren handik gertuago egon dandin. Noski ez da superirleen eredua, baina gustatuko litzaiguke pixkat lurraldetze horretarantz aurrera pausak ematea. Eta, arretaren kalitatea hobetzeko, bestelako profilak ireki ditugu zerbitzuaren prestazioaren baitan. Familietako langileez gain, horiek etxean ematen dute zerbitzua, sartu dugu ere gizarte lanaren profila beharrezkoa den kasuetan jarraipen zereginetan laguntzeko, eta horrela udaleko gizarte langileak errazago egin ahal izango du bere kudeaketa hori. Une honetan horrela gaude, eta zeintzuk dira gaur egun ditugun erronkak, eta honekin amaituko dut. Aurretik aurkeztu dituzten esperientziak entzun eta gero, erronka berriak sartuko ditut. Baina tira, hauek dira, orain arte nituenak, batetik, impactuari bizirik irautea, mendekotasun kasuak bulego nagusian hartatzea eta antolatzea, ebaluazioaldi batez hartzea, ikusteko ea mantendu behar ditugun abiazitako irtenbide berriak edo ea bestelako alternatiba beharko ditugun. Esan dezakegu probaldi bat ireki dugula eta horrela hobetu ahal izango dugula gure zerbitzua. Saiatu gara, intentsitatea hobetzen, azterlan ekonomiko bat egin genuen, baita ere beharrena, mendekotasuna zaragoko kasua barne hartuz, eta baita ere non handitu hartzen intentsitatea, ez da posible izan, aurrekontua zela eta, baina hori jorratzen jarraitu nahi dugu. Eta baita ere, landu nahi genuen, arreta espezializatuagoa eskaintzea, kasu kudeatzaile lana egingo duen gizarte langilearen irudia txertatuz zaurgarritasun handiena duten kasuetan. Aukera askea ere hortxe dugu, Josebak aipatu du, eta hori ba landu egin beharko dugu ere, eta aukera aske horren barruan, legoke ere etxeko arretaren aurreko alternatibak ezartzea, adibidez prestazio ekonomikoekin, txeke moduko formulekin, eta gustatuko litzaiguke ere zaintzen estrategia artikulatzen jarraitzea. Tresnak hobetu behar ditugu, zaurgarritasuna baloratzeko, beharrak estratifikatzeko, zerbitzua hobetu ahal izateko. Eta aipatu diren elementuen artean ere oinarrezkotak jo dugu zerbitzuaren kalitatea ebaluatzeko eredu bat sortu ahal izatea. Iruditzen zaigu ebaluazioa ezinbestekoa dela, batez ere kontuan izan da ere beste enpresa batzuekin batera eskaintzen dugula zerbitzua. Eskerrik asko eta barkatu azkarre amaitu behar izan dudalako. Mil esker.